Bueno, lehenengo eta behin eskerrik asko denei etortzeagatik, eta, bueno, aurten telematikoki gauzatu behar izan dugun gure azarako 25ko formakuntza honetara, aurren urtean gertu egon gaitezken eta bueno, beste egoera batean, ez? Dakizuten bezala, gaurko gure formakuntza demokrazia patriarkala liburuaren aurkezpena da. Ezakit liburua esku artean izateko aukera izan dezuten, hemen dugu liburua, guk badaukagu esku artean. Liburu hau, Jule Goikoetxeak, Estitxu Garaik, eta gaur hemen izango ditugun Lore Lujanbio eta Zuriñe Rodriguezek idatzi dute. Liburuak gure nortasun politikoa diren instituzio, alderdi politiko, sindikatu eta bestelako eragile politikoak aztertzen ditu. Eta horretarako hauen parte diren testigantzak jasotzen ditu, ez, batean. Nolabait liburuak gure demokraziaren patriarkalizazio mailari begiratzen dio begietara eta bildurrik gabe. Guk ere parte hartu dugu, bertan, liburuan, eta noski guretzat, nola ez, sindikatu bezala garrantzitsua delako, ez, barrura begiratzea ere, gure erraietara eta eremu politiko mistoetan, patriarkatuaren ondorio diren dinamikan inguruan hausnartzea, ez? Denek dakigu dinamika hauek deseraikitzeko gainean jarrera kritikoa izatea ezinbestekoa dela, eta norbanakoarekiko eta egunero egiten ditugun gauzekiko, jarrera kritikori izan behar dugula. Liburu honek irakurketa politiko baten bidez, baita ikerketa sakon eta esandako testigantzen bitartez, hori egiteko aukera eman digu. Eta nolabait errealitatea ikusteko eta horrekiko guk ere sindikatu barruan bai kanpoan ardura hartzeko, ez? Baina, ni ez naiz gehiago luzatuko eta gure gaurko bizlariei emango diet hitza. Batetik dugu Lore Lujanbio, bera hasiko da, eta bera EHUko politika sailean ikerlari aurredoktorala da. Eta baita ere Bilbo Barcelonan Critical Theory taldeko partaidea. Eta bestetik Zuriñe Rodriguez dugu, bera kazetari freelance da, eta Berria eta ITB-en kolaboratzen du. Baita ere Sudirgintza kooperatiban lan egiten du, ikertzaile gisa, eta memorian, segurtasunean eta sexuaniztasunean, baita bake prozesuetan espezializatu da. Bakoitzak hitzartze bat izango du, guztira ordu bat gutxi gora bera, eta horren ondoren solasaldi txiki bat izateko aukera izango dugu. Galderak baldin badituzue, momentuan badakizute YouTubek chat bat duela bertan, eta badakizute bertan galderak botatzea, eta gero guk galdera guzti horiek helarazten saiatuko gera, bai? Bueno, besterik gabe, Lore Lujanbiorekin utziko zaituztet. Oso ondo, mi esker Nagore, eta mi esker baita ere Steilaseri formakuntza honentzat proposatzeagatik, eta baita ere Nagorek aipatzen duen bezala liburukoan parte hartzeagatik ikerketan bertan. Eta baita ere eskerrak eman nahiko nizkieke liburuaren osaketan parte hartu duten guztiei, aipatu dituzune Jule Goikoetxea, Zuriñe, Nine Ulor eta Estitxu Garaik idatzi dugu, eta baita ere prozesu hortan parte hartu duten guztiei, eta orain etxetik entzuten izatenei. Hortaz, Euskal Demokrazia Patriarkala izeneko liburua, aurretik burutu genuen ikerketa batetik abiatzen da, bertan, orain ikusiko dugun bezala, patriarkatuaren hainbat dimentsio aztertu ditugu, eta gero, liburu hau burutzeko, gainera ikerketa honetan, EAeko datuetan oinarritu ginen, eta baitaren Nafarroa eta Iparraldeko datuak aztertu ditugu. Bestetik baita ere, hasi nahiko nuke aipatzen gaur azaroko 25 dela dakizuen bezala, eta indarkeria patriarkalaren aurkako eguna dela, guk patriarkatu kapitalista sistema egituratu bezala aztertu dugu, eta emakume eta gizon kategoriak botere erlazioan eraikitako kategoria egituratu bezala aztertu ditugu. Orduan, oso garrantzitsua da kontutan edukitzea, oso garrantzitsua da kontutan edukitzea, botere erlazio hori bera violentzia dela, eta violentzia material zein simbolikoaren bitartez gauzatzen eta birsortzen dela. Hortaz, askotan ez, dakigunez medioetan eta violentzia zuzen eta ikusgarrienan jartzen dela begirada, baina guretzat oso garrantzitsua dela azpimarratzea violentzia hori ez dela bukatuko patriarkatua ez badugu eraisten.
eta gero sakonduko dugu gehiago zer dan biolentzia simbolikoa, baina kontutan eduki behar dela biolentzia simboliko horrek rol eta paper oso garrantzitsua jokatzen duela. Bestetik baita ere, aipatu nahi dut ikerketaren 3 helburu orokor. Liburu honetan iparralde globaleko patriarkatu kapitalista aztertzeko sistema kontzeptual bat aurkituko duzu, sistema kontzeptual berritzaile bat, eta zergatik iparralde globaleko herrialdeek elementu estruktural berdinak dauzkatelako, naiz eta ezberdintasunak egongo diren, ezta? Eta gero ikusiko ditugu ezberdintasun horiek, baina guzti horiek aztertzeko sistema kontzeptual bat eskaintzen dugu, eta baita ere beraien artean konparazioak egiteko. Horrela, bigarrenik, euskal patriarkatu kapitalista aztertu dugu, eta Europako beste herrialdeekin ere bai konparatu dugu. Hortarako erabili dugu, bai, metodologia kuantitatibo eta kualitatiboa, ikusiko dugun bezala zenbait datu eta indikadore aztertu ditugu, eta sakoneko 46 elkarrizketa burutu ditugu. Nagorek aipatzen zuen bezala, eragile politiko ezberdinekin, alderdi politikoetako sindikatu eta herri mugimenduetako partaideekin, baita ere etxeko eta erresidentzietako langileekin, eta eremu ezberdinetako aritu eta adituekin. Eta hirugarrenik, gure helburua patriarkatua aztertzea da eta hori iraultzea. Hortaz, liburuan, azkeneko atalean ondorioekin batera, patriarkatua iraultzeko politika zehatza, proposamen zehatzak aurkituko dituzuen, eta, guk ikerketa eta liburu hau COVID-19 krisiaren aurretik burutu genuen, baina COVID-19arekin berriz ere agerian geratu da euskal demokrazia patriarkala dela, eta beraz beharrezkoak direla politika feminista iraultzaileak. Hortaz, liburuan bertan badituzue proposamenak, eta gaur aurkezpenean ere COVID-19arekin lotutako proposamenetan ere bai sakonduko dugu. Orduan, aipatzen nuen sistema kontzeptual hori horretan sakonduko dugu, eta hortaz guk patriarkatu eta kapitalismoa sistema bateratu bezala aztertu ditugu. Hau da, askotan patriarkatua kokatzen da gehiago, esango genuke eremu pribatuan, familian, erlazio intimo eta sexualetan, eta kapitalismoa kokatzen da eremu publikoan eta soldata erlazio edo soldatapeko lanean, ezta? Guk azpimarratzen duguna da, patriarkatu kapitalista dimentsio guztietan gauzatzen dela, eta gainera gero ikusiko dugun bezala ere, sistemat, esango genuke dimentsio horiek nola banatzen ditugun ere bai oso garrantzitsua dela. Gainera, baita ere azpimarratzen dugu, patriarkatua sistema egituratu sozial, politiko eta ekonomikoa dela. Eta baita ere, kapitalismoak beharrezkoa daukala ordaindu gabeko lana, ez duela bakarrik soldatapeko lanaren esplotazioa behar, ezta? Ordaindu gabeko lanarena ere beharrezkoa duela. Zeina, gauzatzen den emakumeen bitartez, eta baita ere kolonietako ustiapenaren bitartez. Hortaz, aipatzen nuen bezala, guk euskal patriarkatua aztertu eta iraultzeko patriarkatu hori dimentsio ezberdinetan tolestu dugu, eta aztertu dugu dimentsio bakoitzeko biolentzia simboliko zein materiala, eta guri interesatzen duguna da patriarkatuaren birsortze mekanismoak aztertzea, ezta? Eta horien arteko erlazioak zehaztea. Hortaz, zer da biolentzia simbolikoa? Biolentzia simbolikoa ulertzeko, irakurriko dut hemen dagoen zita txiki hau, biolentzia moduan antzematen ez den biolentzia, pentsamendu kategoria negatiboen inposizioa, desprestigioa eta desautorizazioa artikulatzen duten kategorizazioak. Hau da, kontutan eduki behar dugu gure mundu fisikoa simbolikoki artikulatua eta antolatua dagoela. Hau da, gizakiok munduarekin, gure identitatearekin erlazionatzeko hizkuntzaren bitartez erlazionatzen gara. Eta beraz, kategorian bitartez erlazionatzen gara. Hortaz, kategoria horiek errealitatean bertan txertatua daude, eta kontutan eduki behar dugu zentzu horretan biolentzia simbolikoa ez dela esango genuke pentsamenduarekin edo banakoen iritziarekin edo arrazoiarekin lotzen den zerbait. Ez, horregatik azpimarratzen dugu, biolentzia simbolikoa dira gure mundua kategoria horien bitartez antolatzerakoan gauzatzen den biolentzia bat. Hortaz,
Hori batetik, bestetik ere kontutan eduki behar dugu, biolentzia simbolikoa gorputzetan itxasten dela. Zergatik? Kasu honetan, emakume eta gizonen eraikuntza burutzeko, gizontasunarekin lotutako esanahiak gizonen gorputzetan, portaeretan, espazio okupatzeko moduan txertatzen dira, eta emakumeetan berdina. Hortaz, zentzu horretan, materialki gauzatzen dira, gorputzetan, eta baita ere, gero ikusiko dugun bezala, egitura material, ekonomiko, politikoen bitartez sortzen dira. Hortaz, biolentzia simbolikoa ere, beti biolentzia materialekin lotuta ulertu behar dugu. Beraz, eta gainera, hemen aipatu bezala, biolentzia simbolikoaren ezaugarrietako bat da, ez dela agerian antzematen. Esango genuke, biolentzia zuzenak, hau da, esango genuke koakzioan oinarritzen dena, norbaiti indarkeriaren bitartez portaera bat gauzaraztean, hori oso ikusgarria egiten da. Baina, sistema batek bizirauteko denboran zehar horregatik, beharrezkoa du biolentzia simbolikoa ikusezin egiten dana eta oso eraginkorra dana bizirauteko. Beraz, zentzu horretan, esango genuke eraginkorra dela, ezta? Eta ez dela antzematen, eta esan bezala kategorien bitartez gauzatzen da. Hortaz, hori lotzen da zuzenean, hemen ikusten duzuen gizon eta emakumeen eraikuntzarekin. Kontua da, guk ulertu behar duguna da, gure gizartean etengabean aipatu bezala, ezta? Kategoria eta esanahi ezberdinez bitartez erlazionatzen gerala, eta gizonekin lotzen diren esanahi, praktika, espazio guztiak lotuko dira gure gizartean balioa, boterea, prestigioa eukiko duten eta duten esanahiekin. Eta emakumeen kasuan aurkakoa. Adibidez, gizonak dira izaki arrazionalak eta emakumeak dira arrazionalak ez diren izakiak. Edo gizakia da sujetua, sujetu hegemonikoa, gero ikusiko dugula baita ere, adibidez, ongizate regimenean ze zentralidade daukan horrek eta dimentsio guztietan, eta emakumea da bestea objektua izango dena. Edo, gizona da, indarkeriaren monopolioa daukana, eta indarkeria erabiliko duena, haren jabe izango dena, bai, bere gorputzean, eta bai, onartua izango delako gizartean, eta emakumea da, babestu behar dena, indarkeria eta bere burua defendatzeko gaitasunik ez daukana. Edo gizona da, ordaindutako lanean kokatzen dena, eta emakumea dohainik burutzen den lanean kokatzen dena. Ikusiko dugun bezala ere bai, ordaindutako lana izango da kapital ekonomiko eta simbolikoa emango diguna, eta dohainik burutzen den lanak ez digu hori emango. Edo gizona da espazio publikoan eta parte hartze politikoan kokatzen dena, eta emakumea espazio pribatuan eta leku ikusezinean kokatzen dena. Ezta? Orduan, horrela egin dezakegu zerrenda amaigabe bat, nun ikusten dugun gizon eta emakume horiek, emakumeak eraikitzen direla esanahi horien bitartez, eta guk ere azpimarratzen dugu gizonen kapital simbolikoa emakumen biolentzia simbolikoa dela. Zer esan nahi du horrek? Guk ikerketa honetan aztertu dugu gizon eta emakumeen arteko ezberdintasuna klase sozioekonomiko eta soziopolitiko bezala. Eta beraz, beraien artean dauden kapital ekonomiko, sozial eta simbolikoen arteko ezberdintasun bezala. Hortaz, aipatutako biolentzia simbolikoarekin lotuz. Esan dugu, kapital simbolikoa da gure gizartean balio simboliko soziala prestigioa daukaten esanahiak zure gain eukitzea. Hori oso argi ikusten da, adibidez, sukaldaritzan, emakumeek tradizionalki dohainik eta prestigiorik gabe egin duten jarduera bat, gizonak egiten dutenean, bihurtzen dela zerbait prestigio altukoa, elitista, ikusgarria, diru iturri bat, ezta? Adibidez, hor oso argi ikusten da bereizketa hor. Hortaz, kapital simbolikoa izango da, berriz ere, esaten dugun bezala, horren ageri ikusten ezan zerbait, kapital ekonomikoa bezala, dirua, baina boterea, prestigioa, balioa, autoestima emango dizuna gizartean. Beraz, gizonak dira kapital simbolikoaren jabeak, eta horrek ere egiten duena da, emakumeengan kontrakoa denez, hau da, desprestigioa, balio falta, autoestima falta kokatzen denez emakumeetan, hori izango da biolentzia simbolikoan traduzituko dena. Beraz, ez da bakarrik ez, kapital simboliko hori ez dagoela modu ekitatiboan banatuta, baizik eta baten kapital simbolikoaren jabe izateak
emakumeen biolentzia simbolikoa suposatuko du. Eta ondoren, aipatzen dugun ere, biolentzia zuzen horrekin erlazionatuta dagona zuzenean. Horrela, esan bezala, emakume eta gizon kategoria klase sozioekonomiko kategoria bezala aztertu ditugu. Ze esan nahi du honek? Guk aztertu dugu hori, esango genuke burgesia eta langilerian artean klase erlazioa dagoen bezala, emakume eta gizonen artean ere klase sozioekonomiko erlazioa dagoela azpimarratu nahi degulako. Honek esan nahi du, batetik, gizon eta emakumeak eraikia garela, ez dagoela sozializazio patriarkalaren aurretiko gizon edo emakumerik, eta esan bezala etengabeko antagonismo eta botere erlazio horretan eraikitzen gara. Hau da, gizona da emakumea ez den guzti hori eta alderantziz. Beraz, esan bezala, klase kategoriak direnez, suntsitu deseraiki edo hiekin amaitu dezakegu, era egituratu eta sozioekonomikoan ulertuta. Ez gara kokatzen horrenbeste banakoaren portaera zehatzetan, baizik eta gero ikusiko dugun bezala dimentsio guztietan birsortzen den kategoria bat bezala. Eta baita ere, esaten nuen bezala, kapital ekonomiko, simboliko eta sozialean ezberdintasuna ikusiko dugu emakume eta gizonetan. Ikusiko dugu gizonek kapital ekonomiko gehiago daukatela. Eta baita ere, aipatzen nuen bezala gizonak ordaindutako lanean kokatuko direla eta emakumeak dohainik burutzen den lanean, hau da, produkzio bideetan kokapen ezberdinera eramango gaitu gizona izatea edo emakume izateak. Azpimarratzen dugulako baita ere, dohainik emakumeek burutzen dutena lan produktiboa dela, eta beraz emakumeak kokatuak izango direla hortan, eta baita ere badaude beste adibide paradigmatiko batzuk ikerketa honetan aztertu ditugunak, adibidez, adindunen erresidentzietan gertatzen dena, ez? 80% langileen 80% baina gehiago emakumeak dira, baina enpresaburuen baita ere 80% baino gehiago gizonak dira. Eta baita ere ikusiko dugu beste enpresa askoetan, enpresa buru horien gehiengoak gizon txuriak direla. Baita ere, ez dugu ikerketa honetan sakondu, baina txuri eta arrazializatu erlazio ere klase sozioekonomiko erlazio bezala azpimarratu nahi dugu. Hau da, hori ere ikusiko dugu, eta hori bai agertzen dela ikerketan, etxeko eta zaintza lanak burutzen direnean era prekarioenetan, horiek batez ere emakume migranteak eta arrazializatuak burutzen dituztela. Hortaz, dimentsioetan sartuko naiz. Aipatu bezala, patriarkatua guk 6 dimentsioetan bereizten dugu, Walby pentsalariaren zatiketa baliatu dugu, horiek dira lan ordaindua, lan ez ordaindua, estatua, eta guk ongizate erregimen aztertu dugu, eremu soziopolitikoa, sexualitatea eta biolentzia zuzena. Eta patriarkatua 6 dimentsioetan bereizteaz gain, esaten nuen bezala, guri interesatzen zaigu patriarkatuaren ikuspegi egituratu bat eta haren birsortze mekanismoak identifikatzea. Hortaz, lehenengo 4 dimentsio horiek aztertu ditugu, hemen eskemanetan ikusten duzuen bezala, gure helburua delako ikuspegi egituratu batetik dimentsio horien arteko erlazioak ikustea. Ondoren gehiago sakonduko dugu, baina ezin dugu ulertu emakumeen adibidez lan ordainduan daukaten kokapena, nun kapital ekonomiko gutxiago daukaten edo lan partzial handiagoa daukaten, kontutan eduki gabe lan ez ordainduan ardura beraiengan kokatzen dela eta beraiek burutzen dutela lan hori. Eta baita ere, kontutan eduki behar dugu, esan bezala, dimentsio guztiak erlazioan daudela. Eta biolentzia mota ezberdinak baita ere dimentsio ezberdinetatik gurutzatzen direla. Hortaz, guk liburuan despatriarkalizazio prozesua abiatu nahi dugu eta horretarako proposamenak egiten ditugu, orain azalduko zer dan desmerkantilizazioa eta desfamiliarizazioa, eta ikusiko dugu hori egitura publikoen bitartez gauzatzea beharrezkoa dela azpimarratu nahi dugula. Despatriarkalizazio prozesu hori egiteko beharrezkoa delako desmerkantilizazio eta desfamiliarizazioa. Hortaz, ulertzeko zer dian hemen ikusten dituzuen indikadore hauek eta ikerketan aztertu ditugunak, kontutan eduki behar da, gero ere gehiago sakonduko dugu, ongizate estatuen tipologia. Hori, Spin Andersenek ongizate estatuen arteko bereizketa egiteko, lehenengo eta behin,
berak azpimarratu nahizun ongizate estatuak estratifikazio soziala eragiten dutela. Hau da, ez dutela bakarrik, ez? Alde batetik merkatuak eragiten dituen diferentzia horiei erantzuten, baizik eta merkatuko erlazioak eta familien arteko erlazioak berak eraikitzen dituztela. Orduan, berak, aztertuz merkatu, estatu eta familien arteko erlazioak merkantilizazioa aztertu zuen. Merkantilizazioak merkatuarekiko langileok daukagun dependentzia maila neurtzen du. Dakigunez, sistema kapitalistetan langileok gure lan indarra saldu behar dugu bizializateko eta ongizatea lortu alizateko, eta hortaz, arekiko dependentzia altu eukiko dugu. Baina, baita ere, eta hori ere aztertu zuen autor honek, desmerkantilizazioa gauzatu daiteke. Hau da, egitura publikoetatik, langile batek ez daukanean, ez dunean bere lan indarra saltzen, aztertuko du ea zer ongizate maila auki dezaken. Edo baita ere, gero ikusiko dugun bezala, adibidez, osasun publikoa, hezkuntza edo bestelako zenbait behar publikoak direnean edo privatizatuak daudenean eta publiko, esango nuke zati oso txiki bat daukatenean, zein diferentzia, klase sozioekonomiko diferentzia lortzen ditu. Horrela, hori batetik. Orduan, guk aztertu dugu hortaz merkantilizazioa eta baita ere desmerkantilizazioa emakumeen desmerkantilizazioara begiratuta. Zergatik? Kontua da, autore honek hasiera batean merkantilizazio eta desmerkantilizazioa aztertu zituen, ondoren zenbait kritika ezberdina jaso zituen, eta pentsamendu feministatik azpimarratu zen, aipatzen genuen diferentzia hori, ez da, gizonak direla sujetua eta emakumeak bestea edo objektua, bere ikerketan sujetu hegemonikoa ongizate estatuaren erdigunean kokatzen zuen azala, langileriako sujetu hegemonikoa, hau da, gizon txuri langilea, ez da? Hortaz, bere zapalkuntzaren erdigunea, bere zapalkuntza jarri zuen erdigunean, merkatuarekiko dependentzia hori, eta azpimarratzen zen, desmerkantilizazio hori batetik ikusi behar dela nola burutzen den emakume eta gizonen arteko ezberdintasunei begiratuta, eta baita ere azpimarratu zen sistema patriarkal kapitalistetan emakume asko ez daudela merkantilizatuak. Hau da, merkatuarekiko dependentzia eduki beharrean, beraien familietako orokorrean senar edo beraien familietako beste gizon batzuekiko dependentzia daukatela. Eta hortik asetzen dituztela beraien beharrak. Hortaz, familiarizazioa ere aztertu behar dela, esango genuke aztertzen duela, emakumeek zein nolako dependentzia daukaten gizonekiko eta gizarte batean ongizatearen asetzean noraino kokatzen den familietan, ardura hori, eta baita ere desfamiliarizazioa aztertu daitekela. Hau da, esaten genuen ongizateren ardura hori, ea familietan kokatzen den, edo dependentzia hori gutxitu daiteke. Azpimarratzekoa da ere, desfamiliarizazio hori burutu daitekela merkatuaren bitartez, guztiok ezagutzen dugun, externalizazioa merkatuen bitartez gauzatzen denean, honek kontua da, eragiten duena dela, klase sozioekonomiko bajuenetako emakumeek burutzea lan horiek, lan baldintza okerrenetan, eta gainera ez da baliagarria emakume guztientzat. Eta bestetik, eragiten duena desfamiliarizazioa egitura publikoen bitartez burutzen balin bada, lortu dezakeguna da lan baldintza horiek aldatzea, eta baita ere emakume guztientzat izatea desfamiliarizazio hori. Hortaz, guk bi familiarizazio eta desfamiliarizazioa aztertu ditugu, eta aipatu bezala dimentsioetan sartuko naiz ja. Lehenengo eta behin, lan ordaindua aztertu dugu, eta bertan ikusi dugu, azpimarratzekoa baita ere, lan ordainduak, esan bezala, lan ez ordainduarekin erlazionatzen dela zuzenean, eta baita ere, estatuak eta ongizate estatuak erregulatzen duela merkatua. Hortaz, herrialde bateko merkatuaren egitura zuzenean erlazionatua daudela beste bi dimentsio hauekin. Beraz, ikusi dugu, emakume gizonek baino lan gehiago egiten dutela, 7 ordu gehiago astean bataz bestez, baina kapital ekonomiko, kultural, simboliko bajuagoa daukatela. Horrek, zer esan nahi du, lan baldintza okerragoak dituztela emakumeek eta sektore feminizatuek, 125ko soldata bajuagoa daukatela emakumeek bataz bestez, baita ere emakume pentsiodunek 153 gutxiagoko saria daukatela, hori zuzenean erlazionatua dago
lan merkatuan eduki duten presentziarekin eta esan bezala lan ez ordaindua burutzarekin, enplegu partzialen 80% emakumeak burutzen dute, hor ikusten dugu askotan baita ere dela zaintza lanak egiteko, eta baita ere negoziazio kolektiborik ez duten langileen 75% emakumeak direla. Hortaz, azpimarratzekoa da baita ere, esan bezala lan ordaindua kapital ekonomiko eta simbolikoa eskuratzea ahalbidetuko digu, eta ikusten duguna, emakumeek aurrak edukitzen dituztenean, beraien soldata 4%an jetxi egiten dela, eta gizonen kasuan aldiz 6%an igo. Hor berriz ikusten dugu ere, emakumeen kapital ekonomikoa gutxitzeak ere lotua dagoela gizonen kapital ekonomikoa handitzearekin. Hortaz, lan ez ordainduari dagokionez. Eustaten denboraren inkesta aztertu dugu, eta 20 urtetan ematen den aldaketa aztertzen du. Eta bertan ikusi dugu, zaintza lanetan, hau da, dohaini burutzen diren lan ez ordaindu honetan, zaintza lanetan, gizon eta emakumeen arteko aldea murriztu egin dela, baino batetik ez dagoela parekidetasunik, eta bestetik, eta hau oso garrantzitsua iruditzen zaigu, murrizketa horretan nolakotasunei begiratzen diogunean, ikusten dugu, gehiago izan dela emakumeek denbora gutxitu dutela, egunean 4,43 ordutatik 3,44 iragan direla, gizonek handitu egin dutela baino. 1,15-tik 1,58 ordutara pasa direlako. Eta gaina ikusten dugu ere, eszedentzienia 80% emakumeek hartzen dituztela. Hor pentsatu dezakegu adibidez, gertatu dela gehiago emakumeek lan ez ordaindu horretan denbora optimizatu dutela, diferent gizonen ardura eta parte hartzearen handitzea baino. Bestetik, baita ere, Eustaten inkesta honetan bereizten dute haurren jarduera ludiko eta ez ludikoen artean. Hor begiratzen dugu berriz ere nolakotasunetara. Hau da, ikusten da ere gizonen parte hartzea handitu dela jarduera ludikoetan. Adibidez, zure semearekin futbol partido batera joatea. Eta ez, adibidez, gaixo dagolako bere eskolara joatea, bera jasotzea etxera eramateko. Baita ere, ikusten dugu bereizten dutela errutinazkoak eta errutinazkoak ez diren lanak, etxeko lanetan, eta adibidez, errutinazkoa izango litzateke egunero janaria prestatzea, eta ez litzake errutinazkoa izango, noizean behin zure gurasoek zerbait etxean hautsi bazaie, laguntzea joatea. Orduan, esan bezala, gizonen parte hartzea handitu da jardura ludikoetan eta errutinazkoak ez diren horietan. Hortaz, hor ikusten dugu, esan bezala, murrizketa horien aldatzea ez dela horren handiei eta gainera gizonen parte hartzea handitzen dela beraiei gehien gustatzen zaizkien jardueretan baita ere. Baita ere ikusten dugu, adindunen zaintzan emakumeen lan orduak handitu egin direla, azken 20 urteetan. Hori oso larria iruditzen zaigu. Eta aipatutakoarekin lotuta, baita ere kontutan eduki behar dugu, zaintza lanak dohaini burutzen direnean, horiek kuantifikatzea ez dela erresa, ezta? Askotan batetik lan mentala oso garrantzitsua izaten delako, hau da ez bakarrik, momentu batean zaintza hori behar duen pertsona horrekin egotea, baizik eta disponible egotea, adi egotea, aurreratzea beharretara eta abar. Eta baita ere, kontutan edukita, bizitzaren osoa zeharkatzen dula, ezta? Orduan, ez da bat ere erresa kuantifikatzea eta kontutan edukitzea lan mental horren eragina eta garrantzia. Baita ere, eta hemen lotzen dugu kapital simbolikoarekin, kapital aipatutako honekin, gizonek orokorrean jarduera guztietan beraien burua puzteko joera daukate eta emakumeek gutxiestekoa. Gizarteak berak itsasi eta erreproduzitutako esanahi horiekin lotuta, ezta? Gainera, zaintza lanetan, aipatutako aldi berekotasunarengatik, gizonek oraindik ere, esango genuke inkestan kontutan edukitzeko gehiago puzten dute beraien buruan. Hori, esango genuke ondoriozatu dela zenbait ikerketa kualitatiboen bitartez. Adibidea jartzeagatik. Inkesta hauetan, adibidez, zu ibili baldin bazara, erosketak egiten eta hor erosketak egiten zenituen bitartean aurrarekin baldin bazenean, jarduera hori jartzerakoan, agian jarriko duzu
erosketak, eta agian erosketa horiek zure kapritxo batzuko zerbait ziren, eta ez zaintza lan bezala. Baina gizonen kasuan gehiago ikusten da zaintza hori aipatzen dela. Naiz eta askotan ludikoak diren jarduerak diren. Orduan hor muga jartzea ez denez erresa, esaten genuen biolentzia simboliko horrekin lotuta, uste duguna da datuak oraindik ere okerragoak direla. Eta baita ere, biolentzia simbolikora itzuliaz, guretzat erdiguneko galdera bat da. Zergatik burutzen dituzte emakumeak lan ez ordainduak, orokorrean ez badago esango genuke behartzen dituen, biolentzia zuzen horren zuzen horri. Merkatuaren kasuan argiago ikusten dugu beharrak asetzeko beharrezkoa dalako, baina lan ez ordaindu honetan, zeina bereziki familietan burutzen den, askotan emakumeak ez daukate esaten dugun bezala kanpo behartze esplizitu hori, eta hala ere ikusten da emakumeek burutzen dituztela lan horiek, eta aipatzen genuen bezala gainera ardura orokorrari begiratzen badiogu, ehunekoa, 80%koa dela, ezta, lan hauetan. Zergatik burutzen dituzte? Musuturuk lan horiek. Kontutan edukita lan hauek ez dutela kapital ekonomiko simbolikorik emango, ezta? Hor, zuzenean lotzen da, aipatzen genuen gizon eta emakumeen eraikuntza horretara. Gizona izango da proiektu individual eta soldataren bitartez gauzatzen den horretan kokatzea eta hori priorizatzea, eta emakumeen kasuan beraien burua baloratzeko eta eraikitzeko kokatuko da zaintza lanetan, familian, eta esango genuke lan horiek maitasunarekin estaltzen dira, eta beraz, kasu askotan, justifikatuko da, edo ordainsaria badirudi hori, maitasun horrekin edo familia horrekin kokatuko dela. Beraz, naiz eta dimentsio guztietan biolentzia simbolikoa ezinbestekoa den, eremu honetan paper oso garrantzitsua jokatzen du. Bestetik, ongizate erregimenari dagokionez, esan bezala, guk ongizate erregimena aztertu dugu, eta bertan, leheno merkantilizazio eta familiarizazioa aztertzeko, aipatzen nuen tipologia bat sortu zela. Eta hemen ikusten duzue tipologia. Horrela, iparralde globaleko eta kasu honetan Europako 4 tipologia bereizten dira, eta batetik daukagu erregimen liberala, erresuma batuari dagokiona, nun merkantilizazio maila altuena daukan, eta familiarizazio bajuagoa. Bestetik, ikusiko dugu sozialdemokrata Europako iparraldeari dagokiona, zeina dan unibertsalena, hortaz, ongizate estatuaren bitartez desmerkantilizazioa egiten du eta baita ere desfamiliarizazioa. Eta bestetik ditugu erregimen kontserbadorea eta mediterranearra. Diferentzia nagusia dela mediterranearra dela familiarizazio altuena daukana. Hau da patriarkalena. Horrela, gure ikerketaren ondorioarekin lotuz, ikusi dugu Hego Euskal Herria eredu mediterranearrean kokatzen dela argi eta garbi, eredu patriarkalenean eta estatu espainolaren berberean, eta iparraldea aldiz kontserbadorean, hau da Frantziar estatuaren eredu berdinean. Ezta? Eta gero ikusiko dugu desfamiliarizazio eta desmerkantilizaziorako zein neurri erabili daitezken. Edozein kasutan baita ere, agian hobeto ulertzeko desfamiliarizazioari dagokionez, aztertu ditugu egitura publikoen bitartez, adibidez, adindunen erresidentzia publikoak zenbaterainoko kobertura daukaten, baita ere dependentzia legea, eta esango genuke ongizate estatuaren bitartez eta egitura publikoen bitartez zein neurritaraino kentzen den dohainik burutzen diren lan horien ardura familietatik, hau da emakumeetatik. Eta orain azkeneko dimentsioa azalduko du Zurinek, berai pasako diotitza, eremu soziopolitikoari dagokion dimentsioa delako.
Bueno, egunen guztiei, pixkat, eremu soziopolitikoan zartzerakoan, guretzako biziki garrantzitsua zen diskurtsoan sakontzean, eta hortako hainbat elkarrizketa egin izan ditugu, bai sindikatuko emakumei, bai alderdi politikoko emakumei, eta baita gizarte mugimenduko hainbat emakumei. Eta, atera da egun lehenengo ondorioa, izan da, nahiko diskurtso homogenizatua dutela, nahiko sentsazio berdinarekin ailegatzen zirela elkarrizketatara, eta gehienak, bai eskerreko alderdikoek adibidez, eta bai eskuinekoek, bai identifikatzen zituztela hainbat violentzia edo hainbat oztopo, esan genezake. Gero, zenolako definizio ematen zuten, eta diskurtsuekin nola planteatzen zuten oztopoiek, beste gauza bada, baina, berdintasunaren ispilu hori existitzen denik ez digute ez da bat ere esan, ez? Eta hori bada emaitza bat, ez? Diskurtsoan sartu baino lehen, ondoriorik garrantzitsuena eremu soziopolitikoan da, botere egunetan gizon gehiago daudela, ez? Euskal Autonomia Erkidegoko berdintasunaren legea dugunetik, orain dela 10 urte, badakizu orain justuki diseinatzen ari dela berdintasun lege berria, esan genezake eragin positiboa izan duela, portzentaia gora jundala, emakumeen presentziaren portzentaia gora jundala, baina oraindik nahiko urrun dago parekidetasunarean egoteko, ez? Zentzu horretan, Bizkaia da, hauteskunde zerrendaburuan emakumeen portzentai basuena duen lurraldea, beraz ere, pentsa genezake emaitza elektoralen arabera, nolakoan da, eta Gipuzkoa aldiz presentzia gehiena duen emakumetan, ez? Zentzu horretan egitza da, eta gero sakonduko aurrerago, batez ere emakumeak esparru lokaletan daudela, alegia normalean parekidetasun hori askoz gehiago ikusten da, adibidez, udaletan eta udal txikietan Eusko Legebiltzarrean baino, ez? Alegia, non benetazko politika egiten den hori, edo simbolikoki eta imaginarioa benetazko politika iruditzen zaigun hori, normalean gizonezkoak dira gehien bat, ez? Eusko Legebiltzarrean dauden idazkari nagusien erdia baino gehiago gizonezkoak dira. Gu egin duguna da pixkat eremu honetan, nik ekarriko dizuet hainbat emakumeen testigantzak, eta horietatik abiatuta pixkat ematen edo topatu ditugun ondorioak komendatu ditugu, ez? Hortxe, Mireia Zarate elkarrizketatu genuen, bera da EBko idazkaria eta gazteri eta berdintasun arduraduna, eta berak esaten digu, hemen irakurtzen dezuten moduan. Ez diot inoiz gizon bati entzun jo, zenbat negar egiten dudan batzuetan, goizean atera eta gauean iritzi. Umeak goizean lo eta gauean iritzi eta batzuetan gauean lo. Alegia, hemen jartzen diguna da, izugarrizko kontziliazio arazoak dituzela emakumeak eta gizonak ordea politikan ez. Batetik kontziliazio neurriak ez daudelako, baina bestetik, eta Loreko Sondoa azaldu duen bezala, gure gain edo emakumeen gain hartzen dalako zaintza, ez? Zentzu honetan, oso ohikoa izan zen diskurtso bat, eta baita gehiagotan ateradan diskurtsoa da, nolatan emakumeak bai politikan eta bai sindikalgintzan mundun, zein gizarte mugimenduan sartzen eta ateratzen dira. Alegia, normalean amatasunarekin zerikusia du, baina bezetan erre daudela horrekin. Gizonak gehiago mantentzen dira eremu soziopolitikoan, emakumezkoak baino, violentzia simboliko hori ez dutelako pairatzen edo eurek sortzen dituztelako, ez? Adibidez, Buinek, Podemoseko zinegotzia zena Arrasateko udaletzean, esaten digu honek, ez? El 80% son hombres y además de avanzada edad. En la asamblea, esa mayoría masculina se nota muchísimo. Por ejemplo, acaparan los turnos de palabras y mis dos compañeras rara vez cogen el turno. Zentzu horretan, behin baino gehiagotan ateratzen den beste ondorioa da, gizonen arteko aliantza ez formalak sortzen direla, eta orduan emakumeen autoridadia
eta emakumeen hitza alde batera uzten dela violentzia simboliko hortaz, ez? Batzutan, adibidez, emakume askok kontatu digute hainbat alderrikoak erabiltzen dituzten estrategia batzuk horri, justu horri, hori salatzeko da, bere alboan dakaten gizon aliatu esan genezake bat, gauza bera esatia, eta orduan ikusten da, eta ikustarazten da, nolatan bera esaten duenean balio politikoa ematen zaion, eta emakumea esaten duenean balio politikori hori ez zaion ematen, ez? Hau alderdi guztietan eta sindikatu guztietan atera zaigun ondorio bat. Estibaliz Kantoa, adibidez, PSeko sinagatzia Gasteizko udalan, beste aipu bat ematen du, edo beste lan hildo bat ematen digu, eta berak esaten digu. Aparte de las que estamos en el gobierno, tenemos una secretaria, el resto, comunicación, coordinación y asesoramiento son hombres. Ikusi dugun beste gauza bat da, potenteak ulertzen diren sailak, alegia gordinak diren saioiek, politika, industria, eta bestelakoak segurtasuna, eta normalean gizonen esku geratzen dira, eta ahulak konsideratu izan diren departamentu horiek, naiz eta estrategikoak diren, normalean gizone emakumen gain erortzen dira, ez? Beraz, batez ere gizonak dira boterea geure ganatzen duten, zeren estrategikoak diren departamentu hien buru dira. Eta normalean zaintzarekin zerikusia duten eta organizazioarekin zerikusia duten ardurak eta rolak normalean emakumeen gain erortzen dira. Adibidez, idazkaritzak. Zentzu horretan ere oso errepresentatiboa da nolatan normalean komunikazio rolak edo komunikazio ardurak gizonen gan erortzen dira batez ere postu politikoak direnak eta emakumeak postu teknikoak hartzen dute. Postu politikoak dira batez ere estrategia eta erabakigunetan dauden irudi horiek eta teknikoak dira egunerokoan komunikazioa egiten dutenak. Honetaz asko hitz egin dezakegu, adibidez asko pairatzen duen gauza bat. Estibaliz Kantok ere beste aipu bat ematen digu, eta berak esaten digu, te menosprecian directamente, socialmente llama la atención que Hacienda y Urbanismo pueda llevarlo una mujer, deportes igual, no llama la atención como sociedad conjunto, pero sí los grupúsculos que hay dentro del deporte. Beraz, batetik leno esan dugu, normalean emakumezkoak ez daudela gogor edo maskulinizatu modun ulertu izan ditugu esparruietan, baina daudenean izugarrizko violentzia zuzena pairatzen dute. Eta hori eramaten ditu emakume askoei barkatu ere muietatik aldentzera. Eta hori adibidez, Estibaliz Kanto komentatzen zigun, eta hemen ez dago, baina Estibaliz Beltrán de Herediak sailburua sana ere, justuki hortaz hitz egiten zigun. Vale. Erabakigunetara bueltatzen, esan dudan bezala, normalean erabaki gune formaletan batez ere gizonak daude, baina erabaki gune ezin formalak sortzearen tendentzia bat ikusi dugu gizonetan. Non benetazko erabakiak hartzen diren gune horiek. Gune horietan, normalean, emakumezkoak ez daude batetik gune informal horien definizioan parte hartzen ez dutelako, gonbidatuak ez direlako, baina beste batetik ere erabakigune informal hauek sortzen direlako konziliazioa egiten den espazio horietan, ez? Lanosteko kaina horiek, gabeko afariak, bulego kanpoko baskariak eta bar. Badugu sentsazioa hau COVID-19ko neurri berriekin ere nahiko aldatu dela, ez? Orain bulegotik urteten ezintzea kaina hori hartu eta orduan erabakiak hartu, ez? Oienak Etxebarrietak zentzu honetan, bai esaten zigun, ez? Partartzeari eta erabakimenari begira nik ezberdinduko nuke, presidentziak oso pegazko figurak dira, egiten duten gauza bakarra delako, antolatzea
batzordeak eta jendearitza ematea, DPO. Total, gehienak emakumezkoak garela, hori egiten dugunok, alderdiak erabakitzen du nor jarri. Hau ere oso garrantzitsua, ez da leno esaten deguna. Berdintasun legea eman digun gauza bada emakumeen ikusgarritasuna, baina hemen sortzen da berdintasunaren ispilu faltsu bat, ez? Bai gaude edo bai daude ikusgarritasun espazio horietan, baina benetan boteregune formal eta informal horietan ez daude, eta batez ere ez daude edo ez daude, eta ateratzen gaituzte gizonen lobby batzuk badaudelako, ez? Bueno, hau seia esan dan dugu. Vale. Eta gero bestaldetik, eta honekin ja bagoaz pixkate aurreratzen, zenolako eraginak ditu hau emakumeengan, alegia, sortzen edo pairatzen duten violentzia simbolikoaren eragina da, batetik neke handiagoarekin egiten dutela aurre emakumeak bere partartze politikoari bai eremu sindikalean, bai eremu politikoan zein mugimendu sozialetan, hori batetik, nekearekin ezin dute kontziliatu bestetik, eta hirugarrenik azkenean eremu soziopolitiko hori alde batera uzten dutela. Aldiz, gizonengan, gizonak ez dituzte horrelako ondorioak izaten, eta gainera indartzen dira eta prestigioa eskuratzen dute sozialki. Bere ibilbidea eremu soziopolitikoan ematen die gehiago kentzea baino. Hau, eremu publikoari dagokionez, baina eremu pribatuan ere begira jarri gara, ez? Bueno, esan bezala, enpresa, batzorde, zuzendaritza edo erakunde zehatze horietan, gehiengoa duten gizonek ez dute kapital ekonomiko, sozial eta simbolikoa galdu nahi, eta ez ditute privilegioak galdu nahi. Beraz, hau ez da bakarrikan emakumeangan sortzen den kontu bat, baizik eta gizonek eusten duten hortara, ez? Eta hau bai, emakumeak behin baino gehiagotan komentatzen ziguten gauza bat da, ez? Azken boladan, bai erakunde gehienetan emakumeen esparruak sortu dira, erakunde batzuetan esparru horiek edo gune horiek gune feminista bezala definitzen dira, beste batzuetan dira emakumeen guneak, eta horiek funtzionatu izan dute gizonei interpelatzeko eta gizonei talka egiteko. Baina gizonei, bai, arazoa identifikatzen dute, emakume eta gizonen arteko desberdintasun nabaria dela identifikatzen dute, baina privilegioi eusten dute, eta beraz neurriak ez dira jartzen. Eta hemen dago pizkat erronkarik handiena, ez? Bai dagoela diagnostiko bat, baina ez daudela neurri zehatzak, botere gunetan daren, horiek neurriak hartzeko prest ez daudelako. Bai, esan bezala, barka. Bueno, ematen diguten alderdi batzuk, esan bezala, neurri batzuk jarri izan dituzte, violentzia simboliko horren kontra, kuotak dire kasu, barne protokoloak diren kasuk, idazkaritzaren feminizazioak dire kasu, baina kontua da violentzia simboliko hori gune politiko guztietan ematen dela, modu esplizituan eta bestean implizituan. Beraz, identifikatzen ez den bitartean, naiz eta neurri zehatz konkretu batzuk hartu, horiei buelta ematie oso zaila da eta gainera nekea ekartzen du emakumeengan, ez? Berriro ere, aldea dago gizonak eta emakumeek parte hartze politikoari eskaintzen diote denboran, eta justuki Lorek leno azaltzen zigun kontura dator, emakumeen haien genero rolarekin zerikusita duten eremutan parte hartzen dute gehiago, hau da, leno azaldu dudana alderdi eta sindikatutan, baina baita ere gertatzen zaigu gizarte eremuetan, eta alderritan adibidez oso ohikoa da, nolatan emakumeak gune feministetan, eta adibidez Azaroako 25 datorronetan, horren bueltan parte hartzea, baina ez adibidez erreforma fiskalaren kontura, eta bez.
ez bakarrik ere momentan, baizik eta intendentzia guztietan. Aktak hartu, lagundu, urabete, bilera bat baino lehenago, maila garbitu bilera ostean, fotokopiak eraman bilerara, eta gizonezkoak printzipioz ez dute egiten. Aldi berean ere, emakumeak identifikatu dugu batez ere politikako ez konbentzionaletan asko erosoagoak sentitzen direla parte hartzen politika konbentzionaletan baino, eta nahiago dutela mugimendu sozial batean parte hartzela alderdi politiko batean edo sindikatutan. Beraz, adibidez hemen esteilazeko formakuntzan gauden heinean, hori ere zer pentsatzera eraman behar gaitu, alegia, estruktura erodakunde formalagoen violentzia simbolikoa akaso handiagoa da, ez, edo zer nolako eraginak dituzten emakumeengan. Berriz ere bueltatuko naiz gune formalak eta informalak, informaletara, zen hau asko atera da alderdi guztietan, eta esan genezake batez ere eskerreko alderdietan eta eskerreko sindikatutan, eskerreko sindikatutan alegia, ateratzen den gauza bat dela, ez? Espazio ez dira generikokiko hitzu eta tradizionalki espazio formaletako gune informaletan hartu izan dira erabakiak antolakunde askotan. Baita gune informaletarako sarbidea zailagoa da emakumentzat. Hau oso klabe da, oso emakume gutxi daude gune informaletan eta ezinezkoa dute sartzea. Askori adibidez galdetu diegun gauza bat da, ea ondo egon daiteken adibidez emakumeen gune ezinformalak sortzea lobby modun funtzionatzeko. Eta ia da emakumeak askotan esan digutena da estruktura formal horiek, ez? Nahiago dituztela erabakiguneak sortzeko, beraz. Gizonen lobiak sortzen diren bitartean, emakumeen lobiak sortzea askoz gehiago kostatzen da edo kostatzen zaigu. Pixkat, uste txarto gabiltzela denboraz, beraz, pasatuko naz topera ikusi dut lan nago horrela egiten. Bueno, hau da pixkat diagnostikoa guk sortzen dugun diagnostikoa, baina nahi genuen pixkat estrategietan sartu eta hainbat neurria proposatu, ez? Orduan, esango ditut horrela tita batean, aurrera juteko eta galderako denbora izateko, identifikatu ditugun hainbat galdera dira erakunde publikoen eta entitate pribatuen arteko alde handia dauela, emakumeen egoera entitate publikoan hobeagoa dela, beraz, zentzu horretan, zerbitzu publikoan inzidentzia edo baliabide publikoetan inzidentzia handio egiteko beharra ikusi dugu. Eta, erresistentzia mota ezberdin asko identifikatu ditugu, batzuk kolektiboak, beste batzuk ez kolektiboak, barnetik datoztenak, kanpotik datoztenak, mugimendu feministarekin harremana eta aliantzaren artekoak, eta, erresistentzia horiek batzuetan antolatuak dira eta beste batzuetan ez, gero nahi baduzu esakundu dezakegu erresistentzia horretan, baina jadanik ematen ari dira, eta ematen ari dira gune guztietan, gune politiko guztietan, ez, emakumeen partetik. Pasatuko naiz azkar, zino oso gaizki goaz denboraz. Eta, ez genuke bukatu nahi, COVID-19 ekarri digu beste paradigma bat, eta, eman dira hainbat egoera, baina gu COVID-19 baino leheno publikatu genuen ikerketa, eta hainbat proposamen oso orokorrak planteatzen genituen, gero nahi baduzu sakonduko dugu justuki diagnostiko honi buelta emateko, ez? Batetik oso modu haundi batean, estatu federal patriarkal baten eraikitzeko beharra ikusten genuen, gero sakondu dezakegu honetan, zaintza lana eta lan mota ororen antolaketa derrigoretan txandakakoa izatea planteatzen genuen, leheno azaldu dugun bezala, zaintza berez emakumeengan erortzen delako batetik eta doainik egiten den kontu bat delako bestetik, orduan antolaketa hori derrigoretatzen dakakoa jartzen degunean, ere
gauzai buelta emateko aukera badakau, ez? Beto eskubidea emakumeen gune autonomo eta ez mistorako sortzea, alegia, lobby feminista baten sorrera gure baitan, ez? Orain arte beto eskubide hori existitzen da, baina gizonen hegemonian edo gizonen eskura dagoen hortaz, ez? Orduan hori normatibizatzea eta formalizatzea izango zen gure beste aukera bat. Eta pizkat ez genuen nahi dakagun egoerari ez genuen nahi dakagun egoera alde bate utzi eta COVID-19 ekarri dizkigun egoerari ere hainbat neurri batzuk ipintzea nahi genuen, ez? Krisi sozioekonomiko epidemiologiko ni aurre egiteko planen eta aurrekontuen egiturak eta gauzatzea eta ebaluazio feminista beharrezkoa da, orain aurrekontuak datozte eta hauek perspektiba feminista izan behar dute nonahi eta hori ere emango digu aukera bueltan moteko, funtsezko zerbitzuen gutxiengo lanbaldintzak eta aitortza soziala beharrezkoa da, konfinamendu garaian funtsezkoak jo diren zerbitzu asko sektore feminizatu eta prekarizatu izan dira, asko hitz egin da zein garrantzia dakaten sektore horiek, zaintzaileak, kajerak eta bar, baina ez dago inongo aitortza sozialik eta aitortza ekonomikorik, ez? Publifikazioa proposatzen dugu, enpresa pribatu handien nazionalizazioa eta txikien municipalizazioa, errezentzako sarraskiak garbi uzten digu ongizatea ez datorrela privatizaziotik, ez? Eta gainera COVID-19 nik uste oso modu gordinean erakutsi digula privatizazioaren kontua eta badirudi hortik etorriko direla hartuko diren hainbat eta hainbat neurri, ez? Europatik datosten funts ekonomikoak adibidez, destinatu ingo dira TAF bezalako infrastrukturetarako eta ez osasun publikoetarako edo erresidentzarako edo zaintzetarako, ez? Eta bukatzeko emakumeen landa baldintzei erreparatzeko urgentzia bate ikusten dugu, etxeko lana erregimen orokorrean kokatzea proposatzen dugu, ordutegi malguagoak eta 35 orduko lan jardunaldia ezartzea, ez? Badakite eztabaida asko dauela ere telelanaren arire, igual uste utzi dezakegu bukaerarako, oso azkar jo naiz, beraz barkatu, eta uste dut hemen bukatu dezakegula eta horrela ere badakagu tartetxo bat galderentzat. Bai, ez dakit. Zuri, ez dakit ikuste ni hor nagoen edo, entzuten zaidan, bai? Bai. Teknologiak gozatxoak, ez? Bueno, a ber, gero denbora izango dezute bai, nek ez nuen laburtu nahi zuen mezuaz, oso interesgarria neskak, mil esker ez duen azalpen argi eta sakonengatik, zalantzari gabe. Oain berez jendea galderak egitera animatzen den bitartean, uste formatu digital honetan ere jendea ez lotxatzea eta komentarioak eta galderak egitea animatzen dugu, bai, askotan igual zailegoa da, baina, zuek animatzen zeaten bitartean, baita edozein komentario egitera, bitartean gu sindikatu barruan idazkaritza feministatik prestatu ditugun galderatxo batzuk helaraziko dizkizuet, bai? Nik leheno aurkezpenean esaten nuen gure helburua autokritikoak izatea dela, bai? Eta, gurera begiratzea, barrura begiratzea, ez? Eta horregatik, gure lehenengo galdera laguntza eskatzea litzateke. Gu denbora daramagu pentsatzen nola egin sindikatuaren barruan ditugun genero arrakalak gainditzeko. Egunerokoan eman aldiren jarrera patriarkalak ezabatzeko nola baitez. Berdintasun planak aldira konponbide egokiena, badakigu gero eta berdintasun plan gehiago daudela, baino dena konpontzea aldute berdintasun plan hauek, ez? Hori litzateke galdera. Eta gero, pentsatzen dugu agian norbanakoaren kontzientziazio mailan dagoela gakoa edo, eta horrela baldin bada, kontzientziatu nola izan gaitezke eraginkorrak kontzientziazio hori gauzatzeko. Hemen botatzen dizuegu galdera laguntza eskaera, bai? Ez dakit zuetako nork erantzun nahi duen, baina... Mil esker nago, ni hasiko naiz. Lehenengo eta behin hori ez, azpimarratzekoa dela eragile politiko misto guztietan aipatzen dezun bezala gertatzen diala
eta birsortzen diala erlazio patriarkalak. Eta, zentzu horretan adibidez, aipatzen dituzun berdintasun planak, nik uste kasuz kasu begiratu beharko liratekela, eta zentzu horretan, batetik oso garrantzitsua dela ulertzea, despatriarkalizazioa, bai gizarteko dozein eremutan burutzerakoan, prozesu bezala ulertu behar dela. Hau da, etengabeko aldaketetan jarri behar dela begirada, eta momentu bakoitzean ean nola birsortzen ari den patriarkatua. Horra adibidez ere, elkarrizketetan ateratzen da, eta uste dugu azpimarratu behar dela, parekidetasuna beharrezkoa dela, baina ez dela nahikoa. Hau da, gizon eta emakumeen portzentai berdina egotea sindikatuetan, ez du esan nahi, ez direnik erlazio patriarkal horiek birsortzen. Begiratu behar da, zein postu eta gune diren adibidez, aipatzen genuen bezala ez, botere eta erabaki guneak direnak, eta ea hor emakumeak edo gizona dauden. Edo baita ere, ea erabakiak hartzen ari den espazio formal edo ez formaletan, eta nola neutralizatu daiteken hori. Baita ere, guk gure Zurinek aipatu ditu proposamen batzuk botatzen ditugula, ez? Eta oso orokorki azalduta, baina adibidez sindikalgintzara eraman da, uste dugu, eta dozein eragile ezkerreko eragiletara, ezta? Beto eskubidea duten emakumeen guneak, autonomoak sortzea garrantzitsua dela, eta horiek, hori ez, formalki egituratzea. Ikusten dugulako gainera, guk aldaketa hori egiteko eta gune ez formalak neutralizatzeko eraginkorragoa diala gune formaletan kokatzea beto eskubide hauek. Ze gune ez formaletan, botere gehiago daukaten sujetuak beti beraien interesak eta beharrak lehenesten dituztelako, ezta? Bestetik adibidez ere, zaintzalanen beharrezko eta txandakakoa aurrera eramatearen ideia hori, uste dugula, garrantzitsua dela, ez? Adibidez, zuen kasuan Steilasekin, hezkuntzako sindikatu bat zeaten ez, eskolak izan daitezkela horretarako bide oso interesgarria eta eraginkorra, ezta? Dakigunez gainera, emakumeak etxekotzeko prozesuetan, esan eta adibidez frankismoan garaian, erabilizian eskolak emakume irakusteko, ez? Esan eta labores del hogar eta bezalakoak. Gaur egun igual, noski, pentsa ezina iruditzen zaigu hori, baina bai erabili daitezke alderantziz, ez? Esan nahi, ze gaur egun emakumeen doako lanean eta zaintza lanean kokatze hori ez da egiten horren esplizituki garai horretan bezala, baina gertatzen ari da hori, ezta? Horren eskolak adibidez erabili daitezkela aurren kasuan gizonei erakusteko eta behartzeko zentzu horretan, ez? Ulertuta beharrezkoak direla lan horiek burutzera. Bai ikasle zaharrenek gazteagoen zaintza ardurak hartuz, baita ere, ez, eskoletako garbiketa edo beste zenbait lanetan lanak burutuz, adibidez, ez, hori lotzen proposatzen dugun neurri batzuekin. Eta bestetik baita ere, aipatzen zenunakin banakoen kontzientziazio horrekin, uste duguna da, beharrezkoa dela, kontzientziazioa eta beharrezkoa dela aurrera ematen dianean aldaketak horiek azaltzea eta legitimatzea, baina bakarrik banakoen kontzientziazio horretan kokatzen baldin ditugu aldaketak, ez direla, aipatzen dugun patriarkatuaren birsortzetan ez diala aldaketa gertatzen, ez? Gehiago gertatzen diala, estaltzeak edo aldaketa kosmetikoak batipat. Eta, askotan, gainera, mekanismo horiek ez direlako nahita nahi ez, era kontzientea, razional zehaz batean gertatzen, baina etengabean gertatzen dira. Eta orduan aldatzeko behar ditugula, hori ez, mekanismo horiek izatea, bai strukturalak eta formalizatuak, eta baita ere, horien azalpena eta legitimazioa eta kontzientziazio hori burutzea, ezta? Eta hori, ez dakite, pixkat hori orokorki esanaz, ez dakit Zurinek zuzerbe gehiago komentatu nahi duzun?
Bai, osea, ez deket gehitzeko, baina bai igual esatie hainbat erakundetan, batez ere eskerreko erakundetan, jadanik sortutak daudela emakumeen guneak, edo idazkaritza feministak, edo, bueno, hainbat izen dituzte, ez? Baina, adibidez, bai alderdi politiko, eskuinako alderdi politikoak elkarrizketatu izan ditugunean, hoietan ez da ohikoa emakumeen guneak sortzea, eta oso modu informalean sortutako guneak dira, eta egia da, izugarrizko inzidentzia dakatela, naiz eta gero erabakitzeko gaitasuna ez izan, diseinua eta sortzea bera eragina dauke emakumeen potere horretan, barne potere horretan, ez? Eta orduan hori ere oso interesgarria da justuki gune horiek indartzea, ez? Eta, bueno, beste erronka da eraginkorrak izatea, ez? Esparru batzuetan non oraindik sortutak ez dauna sortzeko beharra dago, baina sortuta dagoen horietan benetan eraginkorrak izan behar dira, zentzu horretan nik ekarri nahi dute gaur sortu den polemika edo ez dakite, Maira, azaroako 25 dela eta, hainbat kartel ikusi ditugu, eta, saretan sortu da nahiko eztabaida EH Bilduk planteatu izan duen kartelarekin, ez? Eta, nik badakat galdera, ez? Nik hau ez dakit, ez? Baina ez dakit adibidez mai feministak edo idazkaritza feministak ez dakit kapazitatea izan duen kartel hori erabakitzeko edo ez, eta batzutan hau gertatzen den gauza bat da, ez? Idazkaritza feminista bat dago edo gune feminista bat dago, baina gero benetazko edo askarreko erabaki horien atzean ikusten dugu ikuspuntu feminista ez dagoela, eta nik badakit hori ez dela mai feministako irakurketagatik, baizik eta batzutan mai feministekin ez delako kontrastatzen, edo bai feminista ez delako ulertzen benetan zuzendaritzatik edo gune importantetik egon behar den idazkaritza modun, ez? Orduan, nik ekarri dut hau, zen ikustete nahiko polemika sortu dela gaur, baina bai ustete erronka handia dela, sekretaria eta idazkaritza feministak benetan erabakigune guztietan egon behar dela, eta ez bakarrikan makrokampainak egiteko gunea bezala ulertu behar degula, ez? Bai, guztiz ados, ez? Esaten dezunarekin, ikuste dut guk adibidez sindikatu barruan idazkaritza feminista organoa da, eta horrek, eskumen gaitasun bat ematen dio, ez da betoa, baina eskumen gaitasun bat ematen dio, baina argi dago ere, aipamen bat egiteagatik, gaur esaten zen duen gertakari horren harira, ez? Gaur egun nola baita ere Zurik eta Moreak eta feminismoak alako nortasuna ematen digun eragilei eta horrela, askotan ikuste puenteatze hori arriskutsua izan daitekeela, eta gehien bat mezua ez dalako kontrolatzen. Naiz eta beto eskubidea izan, askotan emakume gero ukatu egiten zaigu, ez? Jendea animatzen ari da galderak egitera. Hortaz, nik, botako dizkizue, adibidez bat txatean iritsi zaiguna, batek galdetzen digu telelanak ekar lezaken arriskoa aldinerokotasuna da aipatzen dezute, ez? Hau, azaldu dezakezute pixkatxo bat, mesedez? Eta azalpen bikaina eman dezutela ere aipatzen du. Osea, zakitzuetako nork erantzun nahi duen, edo botatzizkizuet pare bat batera eta gero ikusten dezute, adibidez? Bai? Bestetik guk ere telelanari lotuta eta pandemiak eragin duen genero arrakalari begiratuta argi dago, ez? Pandemiak genero arrakala areagotu duela bereziki, ez? Eta telelanak publiko eta pribatuaren arteko muga hori apurtzea eragin duela. Zen neurri hartu genitzake hau konpontzeko? Hoi guk genuen galdera bat da, eta horrekin lotuta ere, larrialdi honek, ez, esan bezala, egiturazkoak diren hainbat arazo jarri ditu mahai gainean gure ustez, ez? Asko kontziliazioarekin zerikusia dutenak. Etxe barruan eta etxe kanpoan, ez? Eta guk ikusten dugu, telelan formatu hibrido hauek, gero eta gehiago ematen direla lantoki gehienetan. Guk adibidez burbuiletan funtzionatzen dugu, arriskoak murrizteko eta abar, ez? Eta guk argi dago egoeraek kontziliazioa beharrarekin egiten dula talka, ez? Nork egiten duen etxean lan, nor joaten da lantokira, nor gelditzen da umeekin PCR-en zai daudenean edo gaixo daudenean, ez? Eta, azken finean, zer gertatzen da
familia heteropatriarkalik ez dutenekin, ez aldugu konziliatu behar. Nik uste dut, egoera honek kasuistika guzti horiek mahai gainean jarri dizkigula berriro. Ez dakit honen inguruan. Bai, nik adibidez, hasiko nintzak ere, esanez, COVID-19arekin ikusten duguna dela, zaintza lanak indiala zentzu batean haunditu, bai momentu batean eskolak itxitzeanean aurrak etxera joten dialako, bai adindunak erresidentzietan ikusten delako sarraski handia gertatzen ari dela eta etxeetara bueltatzen dialako batzuk, bai esate dezuna PCR probengatik edo konfinamenduengatik, hau da, lan zama hori haunditzen ari da eta aldi berean gertatzen ari dena dela, egitura publikoien bitartez, komentatzen genuen desfamiliarizazio horretan sakondu beharrean, zeina, guk azpimarratu nahi duguna ere da, beti egitura publikoiek egokitu beharko dira momentu horretan gertatzen ari diren beharretara. Ez badira egokitzen, hau da, lan zama handitzen baldin bada eta egitura publikoiek behar horiei asetu beharrean gutxitu ere egin badira, gero ikusiko dugula zenbait gauzetan berez abian zeuden pribatizazio prozesuak sakontzen ari direla, orduan argi eta garbi gertatzen dana da, aipatzen denun, egitura patriarkal eta violentzia simbolikoekin lotuta, emakumeen lan zama handitzen dela ikaragarri. Hor, liburuan gainera aipatzen dugu, atzematen dugula, proiektu neoliberalaren barruan, badagoela emakumeak doako lanean eta etxean kokatzeko inertzia edo prozesu bat, edo interes batzuk, ezta? Eta ikusten duguna da, hori momentu batean egin dela oso ageri indartu. Eta hori oso arriskutsua dutzen dugu eta salatu nahi duguna ikuspegi feministetatik. Baita ere, interesgarria iruditzen zait, komentatzen duzun publiko-pribatu horren haustura, eta nik azpimarratuko nuke, haustura baino, eta ulertzen ez zentzuta, baina berkonfigurazioa gertatzen ari dela, eta adibidez, esaten genuna ez, privatizazio prozesua gertatzen ari dira, ze aurren eta adindunen zaintza hori ezin bada beste egitura horien bitartez burutu, bai ez dagolako osasuna bermatzeko modurik, bai ez dagolako publifikazio bat edo dena delakoagatik, oraindik ere handitzen da familiarizazio eta hortik ez, doako lan horien privatizazioa handitzen da, eta aldi berean, soldatapeko lana horren telelanaren bitartez etxean sartzen da, eta besteak beste eragiten duna da argi eta garbi, emakumeek hori esaten duna burutzea lan horiek gehiago, baita ere, nik uste garrantzitsua dela, soldatapeko lana burutzen danean, esango genuke, etxetik kanpo, horrek askotan baliatzen dula, hor beste doako lan horretan muga jartzeko aukera edo ez, ze ikusten dugu emakumeen kasuan, ordaintzen den lanean egoteak ez duela eragiten besteaz ez eragitzea, baina behintzat, aipatzen genuen mugaren bat jartzeko aukera. Etxean denan hasten danean, argita garbi ikusten dugu hor indartzen diala patriarkalizazioa handitzen dela. Eta bestetik ere adibidez esango nuke, uste dutela, violentzia simbolikoekin lotzen dugun, doako lan hori eta zantza lan horiek emakumearekin lotzea eta maitasunarekin lotze hori ere, zenbait diskursuetan egin dela, oraindik ere handitu, ez? Bai apelatzen delako orain, egoera honetan, guztiok egin behar ditugu sakrifizioa, komunitate bati, eta holako, mezu askotan, ez? Eskerrik asko zaintzeagatik, eskerrik asko horregoteagatik, horrek uste dugu maitasunaren diskurtso hori handitu egiten dula, eta adibidez nik, interesgarra irutzait, goatzen den naiz, Remedios Zafrak feministaldiko hitzaldian aipatu zuela, adibidez, orain komentatzen denun, ez? Violentzia simboliko hauekin lotuta eta dirua duen eta bere beharrak asetua dituen horri prestigioarekin ordaintzea, hau da, esango nuke klase sozioekonomiko altu eta gizonen kasuan, gizon txurien kasuan, hori prestigioa ematea dela, ez? Kapital simboliko horren bitartez, baina, prekaritatean dauden kasuetan, balio horrekin ordaintzea dela, beraien esplotazioa esango nuke indartzea eta ezkutatzea, eta emakumeen kasuan uste dugu dela, oraindik ere violentzia hori handitzea, ez? Izango litzateke, neskame izateagatik zure burua baloratzea moduren batean, ez? Eta hori uste dugu dela, violentzia ezkutu eraginkor bat oso bortitza egin dana indartu. Eta,
bueno, hori, eta ez dakit zurin ezarbe gehiago komentatu nahi duzun? Ba, igual, ez dakite pizkat telelanaren da, baina bai telelanak ematen diguna itzakia zaintzaren inguruan hitz egiteko beste bi aupu oso, bueno, sartzekoak iritsi zizkidanak, eta da, bigarren olatu, COVID-19 bigarren olatu honetan, egia da, konfinamendu bera ez dela existitzen, eta orduan sortu da hibrido moduko arraro bat, non kalera urtetzeko aukera egezu, baina aldi berean etxe bizitza eta esparru publikoa izugarrizko inzidentzia edo izugarrizko presentzia dun honetan, berriz ere izugarrizko botere hartu du familiarren diskurtso familiarista. Atzo jakin izan genituen adibidez, Gabonetako neurriak eta egun dagoen debatea, atzo izan ziguten 6 pertsona baino gehiago ezin dira bildu behar eta familia berekoak izan behar dira bai ala bai, ez? Eta orduan zentzu horretan ematen ari dan familien inguruko diskurtsoa asko indartzen ari da, eta hori ere eman behar digu pentsatzeko, zeren aldibidez telelanen telelanan ere ondorioak dakate orain arte, telelana ez dago arautua, eta normalean enpresak izaten ari dira, baldintzak erabakitzen ari direnak, eta topatzen ari garen nolatan adibidez, umea gaizki badago eta zure bikotea bada etxean geratzen badena, jefea ez daukainongo arazorik, batzutan ez daukainongo arazorik zu etxean geratzeko, baina zure laguna bada gaizorik ipini dana, eta orduan zu telelanaren beharra badezu, orduan ezin dezu egin, ez? Eta orduan honetan ere ematen ari da, jerarkizazio bat nork egin dezaken ere enpresetan telelana, eta norez familia ereduraren arabera, ez? Bai. Nik ere parkatu bai, ere adibidez, hori ez, luzaroko ematen duen gaia da, baina azpimarratuko nuke, berriz ere ikusten degula, soldatapeko lanean ere, bigarren eta hirugarren eta laugarren mailako langilea daudela, eta adibidez, ikerketan ere elkarrizketatu genuen, Bizkaiko etxeko langileen elkarteak salatu dula, nola, etxeko langile, zaintza eta lanak, eta etxeko lanak burutzen ari den langile, gehiengo migrante eta emakumeak ehuneko ikaragarrian, horien kasuan, administrazio publikoa beraien lan salatzen dituzenean, beraien lan baldintzak urratu direla, hori burutzeko prozeduretan privatizazioa gertatu dela, hau da, zenbait zerbitzu kendu dituztela, ezta? Eta hor, baita ere ikusten dugu, COVID-19 aitzakipean, beste privatizazio prozesu hainbat burutzeko prozesuak abian jartzen dituztena, zeinak berriz ere emakume migrante eta zapalduen dauden langileen eskubideak geratzen diala guztiz alboratuta, ezta? Eta bereziki noski, zaintza lanak, soldatapeko lanean burutzen diranean ere baita, ezta? Eta, eta baita ere adibidez, hori, aipatzen dugun bezala, eta zurinek esatezun bezala, familiarizazioa indartzen ari dela, eta egitura publikoen privatizazioak handitzen, zeinak emakumetan ere egin zehatzak dauzkan, eta baita ere uste, krisi ekonomikoaren mamua eta etengabeko errepikatze hori ere hor dagoela, eta ikusten degulare zenbait enpresa handiek kapital irabaziak edukitzen ari direla, ezta? Farmazeutikak, Amazon eta hainbat aipatzen diren bezala. Hortaz, adi egon behar degula ere, noraino erabiliko diren, dirurik ez dagoen edo krisi ekonomikoaren aitzakiak ere, aipatzen dugun privatizazio eta esplotazio horiek indartzeko. Eskerrik asko zuen azalpenagatik uste guri sindikatuan gustatzen zaizkigun gai guztiak aipatzen ari dituzuela, bata besteren artetik. Eta orain egiten zen hausnarketa horren harira adibidez, etortzen zitzaidan leheno Lorezuk azaltzen zen duen, ez? Erresuma Batuetako iparraldeko erregimenetan, bai liberaletan edo sozialdemokratetan esaten zen duen patriarkalizazio maila baxuagoa zala, ez? Hane pentsatzen nire burura etortzen zen galdera gisa, ez? Bertan, zerbitzu publikoan indartzea seguru askoz ere handiagoa dela edo horrela behar duela izan.
despatriarkalizazio hori eman alizateko, ez? Eta guain, Bai. galdera desente dauzkegu jende animatu da, bai? Adibidez, zuek oaintxe bertan aipatzen zenuten arira, gure sindikatu laguna den esekatik, gure kide feministak Iratzek, aipatzen du, konfinamenduan zaintza lanak balio hartu zuten, batez bez zaintza sareen bidez esaten du, ez? Eta gero kasualitatez horren inguruan egiten ziren artikulu eta berrietan, komunikabideetan gizonezkoak ziren agertzen zirenak, ez? Hau ere, beti nahiko interesgarria da. Eta berak ere esaten dut, telelanaren inguruan, baloratu duzu ezen nolako ondorio ekar ditzaken emakumeok lortutako hainbat lorpenekiko etxean berriz isolatuta egotea, beste emakumeekin harremanak izan gabe, indarkeria, uste pixka eta hau jorratu dezutela, ez? Beste batzu botako izkizuet eta gero zuek erantzun dena batea edo ikusten bezala, bai? Marmarrek ere, gauza oso interesgarri bat galdetzizue, beto eskubidea duen lobby horren ezaugarriak zeintzuk izango lirateke. Emakume anitzak bertan egotea nola bermatu halko genuke, gero, intersekzionalitatea ere kontutan hartu halko genuke, ez? Gehiago daude, baina momentuz uste bi hauekin edo uzten zaituztet. Bai, nik adibidez azkeneko galderarekin aipatu nahiko nuke, eta hori liburuan ere esaten dugu, naiz eta oso gai sakona eta irekia dagoena dela, eta mugimendu feministarekin eta eragile politikoekin batera zehazten joan beharrekoa, ezta? Baina, nire ustez oso garrantzitsua emakumeen aniztasun horrekin lotuta, hau da, aniztasuna baino, zapaldua dauden beste sujetu horiekin kontutan eukita ez direla soilik emakumeak, ez? Eta txuria razializatu ere aipatu dugu, baina beste ardatz batzuk ere ditzakegula kontutan, ez da? Arau heterosexuala jarraitzen ez dugunok, eta bai. Kasu horretan, aipatzen dena da, baita ere sortu daitezkela bestelako erabakigune autonomoak beto eskubidarekin ere beste zapalkuntza batzuk kontutan eukitzen. Hau da, adibidez, ikuspegi edo aukera bat, ez? Eta, esan bezala argi dagona da, kasuan kasu ere joan beharko litzatekena zehazten gehiago, baina beti ere, esaten zenuten zurik eta more horrekin eta lotuta, benetazko boterea eta formalizatu eukiko duena, ezta? Ni justo planteatzen zenaren telelanaren arriskutaz eta justo planteatzen zen gauza bat zen berriz etzera isolatzearen ideia hori. Ni ez nuke esango berez horrela definitu behar degunik telelana. Osea, telelanak ere baditzu bere gauza onak emakumentzako, eta uste dut batzutan isolamendu ideia hori planteatzen degunean da nola ulertzen ditugu guretzeak eta guretze horiek nukleo familiarista batean, osea, ni oso ondo egiten dut telelana etxean, osea, arazoa berez askotan ez da telelana, baizik eta konziliazioa, familia ereduak, osea, are gehiago, ez? Batzuentzako telelana justuki lanean pairatzen dugun violentzia simboliko, normatibo eta eguneroko hori horretatik aldentzeko ere aukera izan daiteke batzutan, ez? Orduan zentzu horretan ikuste hori ere birplantatu behar degula. Alegia, zer da guretzako telelan bat, eta zen da, benetan, telelana duina ikuspuntu feminista batetik eskubide laboraletatik aratago, ez? Baizik eta nola ulertzen dugu, zenolako esparruak eta zenolako materiala beharko genuke telelana hori, ez? Niri izugarrizko gogorrak iruditzen zaitu lan zumesalako honetan nonume bat agertzen den hemen, eta ez, eta igual gauza ez da bakarrik telelana, baizik eta ere familia eta gure unitate konbibentzialen ereduak, ez? Eta hori ja, badakit beste eztabaida bat dela, eta igual guk hemen legeaztu dugu ezin deguna, baina hor badago ere nik uste dut zer hitz egiteko, ez? Bai, oso interesgarria. Botatzi zuet hemen beste galdera bat, Edurne Erreak jarri du hemen hausnarketa bat, esaten du, botere esparruetan genero portzentai orekaren inguruan eta horren bueltan galdetu nahi dut dio. Esparru horiek maskulinizatuta daude, eta horren ematen diren jarrerak edo funtzionatzeko moduak ere. Gero esaten du, emakumeak hor sartzerakoan rol maskulinua hartzen du askotan. Emakume rolarekin esparruak eraldatu edo horren inguruko hausnarketarekin. Eta nik honi gehituko nioke, berak egiten duen galdera oso interesgarri iritzen zaidala, adibidez, eremu sindikalean, beti ulertu da negoziazio kolektiboa gizonezkoen eremu gisa,
nik uste dudalako negoziaketa eta guda logiketan kokatzen dalako negoziaketa. Egia da, urteak pasa ala hori asko aldatu dela, baino nola berak egiten duen galderaren harira, ez? Ez aldatu bakarrik portzentaiak, baizik eta bertan ematen diren logikak edo maskulinitate eta feminitatearekin lotzen ditugun funtzionamenduak, ez? Bai, guztiz ados. Horregatik ere nik uste ez, guk azpimarratzen dugula aldaketa egituraketetan eta erabakiak hartzeko guneetan eta lana antolatzeko moduan eta bizitzak eta kasu horretan Zurinek aipatzezunakin lotuta ere bai, etxeak eta auzoak antolatzeko eta nahita nahi ez aldaketak sakonak eta dimentsio guztietan burutzen balin baditugu, horregatik ere azpimarratzen dugu, bakarrik hartzen dugunean gauza zehatz bat erlazioan ulertu gabe ez dugula lortzen bilatzen dugun efektu hori, ezta? Orduan, eta argi eta garbi ez dela helburu bakarra esango gena emakumeak edo emakume gutxi batzuk, ze beti ere egitura bera mantentzen denean izaten da emakume oso gutxi batzuen, ez bakarrik beraiek esanet rola birsortzen duten boterea eragiteko modu berbera edo ez, baizik eta bakarrik izaten da emakume gutxi batzuentzat baliagarria. Berdina gertatzen da razializatu edo beste zapalkuntza batzuekin, ez? Ez badia aldaketak sakonagoak burutzen, kontrakoa, ez? Bilatzen dena da gutxi batzuek leku horietara agian iritsi alizatea, agerian planteatu alizateko beraiek borrokatu dutela eta beraiek balio dutela eta izan daitezkela gutxi horiek gizonak bezalakoak, ez? Ulertuta beti ere gizona izatea dela balioa daukan eta baloratzen den guzti hori. Orduan, bai, guztiz ados aldatu behar direla sakonago, baina ez, nire ustez, ere beste eztabaida luze balitzatekela, begirada jarriz berezikia emakume horiek, portaera horiek birsortzen dituzten edo ez, baizik eta ulertuta orokorrean eraldatzeko zerbait bezala. Eta guk gure despatriarkalizazio prozesuan gizon eta emakume kategoriekin amaitzea proposatzen dugu. Berriz ere ulertuta klase sozioekonomiko eta politiko bezala. Orduan, noski nahi dugula aldaketa horietan, ez birsortu egitura patriarkala emakume gutxi batzu bertan kokatuz, eta beraiengan azkenean gertatzen dena gaina, nik uste ardura handia jarriz, ea gizona bezalakoa diren edo ez, baizik eta aldaketa sakonago horiek burutzea. Bale, bai, eta gauza bada, nik uste egiteuretan egin daitezken aldaketak, eta, bueno, Loreko ondo azaldu duen bezala, eta gero dago, como estetikoak diren gune horietan, non emakumeak deituak izaten gehen normalean kuota betetzeko, askotan bakarrik gaude ere motan, eta ni baduket zentzazioa zentzonetan, kaina asko maten adi diogula gure buruari emakumezkoek, beti, osea, erakundetan, emakume askoek ezaten ziguten, ez? Osea, deitzen digute ez dakin nondik itxaldi batera joteko, mainguru batera joteko, eta ja sortzen dana da, ze emakume doa, emakume bat joan behar duelako, ez? Eta azkenean hori ere sortzen do, osea, erakunde barruan ez da ulertzen emakumeen presentzia hori erabakigune bezala, baizik, eta kuota modun bezala, eta orduan hori eragiten du izugarrizko eragina emakume batean, nekea, lan gehiago egiten dutela, normalean leku horietara juten diran emakumeak, amak ez diren emakumeak dira, eta hori lankarga xama handia da, orduan nire nik uste tarrankera ere gizonengan sortzen ari diren hainbat kanpainetan jarri behar degula begira da, oza, legia ez da emakumeak kuota modun funtzionatzea, baizik eta leku horiek gizonen guneak ez izati, eta orduan ere, nik uste hortzere hainbat kanpaina daude, non emakumeak ez badaudenik ez noa, eta horrelako kanpaina batzuk sortzen ari dira azken boladetan, eta horri heldu beharko genioke estrategikoak iruditzen zaizkigun edo ez, edo igual batzutan ere moietan ez diragon behar emakumeak, eta orduan ikustarazi behar da ere mori logika patriarkal batitik pentsatua izan dela, ez? Ez dakit beti emakumeak egon behar garen leku guztietan erabakigunea ez bada. Bai, eta nik adibidez, Zurinek komentatzen zuenarekin, nik uste oso garrantzitsua dela askotan, gizonengan jartzea begira da,
Eta adibidez, lotzen balin badegu doaini burutzen den lanarekin, eta horrez, azpimarratzen dugu lan hori beharrezkoa dela, eta benetan guztiok egiten balin badegu, eta ez bakarri gainera familian kokatuta, baizik eta izan daitekela auzoan ondoan daukazun bizilagunak ditun beharrak asetzea, esan nahi, ez dela bakarrik zure seme alaba edo gurasoekin. Kasu horretan, gertatzen dena da niretzat da, normalean gizon gehienak, daudenean oso, hori ez, balio simboliko eta boterea dagoen eremuetan, da beste lekuetan ez daudelako. Eta hortaz, kokatzen denean eta behartzen denean eta hori orekatzen hasten denean, edo benetan egiten baldin bada, presentzia hori ere hortik gutxitzen dela, ez da? Baina, nik uste zentzu horretan gainera askotan zilegia dela, ez? Hori seinalatzea, ez? Gizon bat asko dagoenean esaten dugun kapital ekonomiko eta simbolikoa lortzen den eremu horretan, esan nahi du besteetan ez dagoela, ez? Eta bai, bestela beti ere gainera uste dela emakumeengan eta feministengan ardura hori, naiz eta noski kontutan edukiko degula, ez da? Nola gauden lekuetan handitzea. Ja azken galderatxoak botako dizkizuet, bai, hemen gure sindikatuko kide batek galdetzen du, pixka bat aipatu dezute, ez? Baina gehiago sakontzeko, ea eskumeneko emakumen eta ezkerreko emakumen arteko desberdintasunik detektatu dezuten diskurtsoan. Barkatu, nik ez dut ondo... Ea, ikerketa egiterakoan, nola hainbeste emakumean hitz elkarrizketatu dituzuen, ea eskumeneko eta ezkerreko emakumeen artean desberdintasunik nabaritu dezuten. Nik ere, nik egingo nukean diferentzia bat, barkatu. Nire zalantza dauket, gero askotan ere, Susanak galdetzen denari lotuta, nolako autokritika izan duten elkarrizketatuak parte hartzerakoan. Hau da, askotan gu feministak gara eta sororidade hori sortzen dugu gure artean, baina nori diogu nolabait leialtasun gehiago, Bian alderdi politikoari edo ezakit parte hartu duten emakume guztiak halako zintzotasun edo autokritikarekin funtzionatu duten beraien erakundekiko edo sindikatuekiko edo nada. Bai, nian beste eje bat jarriko nuke. Nik ez dut ezberdintasunak edo berdintasunak batez ere nabetu izan ditugu feministak bezala identifikatzen diren edo ez. Ez hainbat eskerra eskuin eje horretan, eta nik uste eta oso garrantzitsua dela ere ulertzeko zer dan eskerra eta eskuin eta justu emakume klase kategoria horiek, ez? Eskerran adibidez nabaritu izan ditugu feminista bezala definitzen ez diren eta feminismoa eta mugimendu feministarekin harremana ez duten askoren diskurtsoa eta leialtasuna alderdiarekiko edo sindikatuarekiko dauela, nik uste klabea nondik dator horretan, eta eskuineko hainbat lekuetan klabe izan da feminista bezala edo ez definitzea, ez? Leialtasunaren kontua oso kuriosua izan da, zen adibidez debate hori ez dugu somatu eskuineko alderdietan, ez da ulertzen leialtasun falta feminismoarekiko harremana, baizik eta ulertzen da alderdia bera feminismoa itzen dula, eta borroka hortan dauela, eta barne mailan egin behar dela borroka, baina ez da desleialtasun modun ulertzen kritika, ez dakite ondo azaldu nahi zen edo ez, eta bai eskerrean baina baritu dugu bi profil horiek, zeinetan identifikatzen da kritika feminista, zeinetan alderdi edo sindikatuen diskurtso hegemonikoari leia mantendu behar den, eta ulertzen dutenak kanpoko kritika horiek barne mailan laguntzeko aukera ematen dituztenak, ez? Bi profil horiek identifikatu izan ditugu. Eta bi profil horiek nik uste oso ohikoak direla oro har, eta dagoen eztabaida oso luzea da, ez? Leialtasunaren eztabaida.
zentzorretan bai sortzen dana, eta hau bai eskerreko emakumeak esan digut, eta bai eskuinekoak, gizonengan sortzen da bi emakume profilak, edo bi feminista profilak. Feminista onak eta feminista txarrak. Eta hori eragiten do, erabakigunetan, nor jartzen den erabakitan. Ere ez, eta askok esaten ziguten ez. Feminista ona bazara gizonen begietara, orduan erabakigune hoietan izateko vanguardia aukera izango dezu. Feminista txarra modun identifikatu izan bazea, erabakigune horietatik kanpo geratuko zea. Bai ala bai, naiz jakinda, erabakigune horietan oso emakume gutxi sartzen dira, baina feminista txarrak identifikatu izan dituzten horiek ez dira inolaz ere esango, ez? Horregatik nik usteet lobiren ideia hori, edo beto gaitasun hori oso interesantia ere bada, feministak barne mailan nola antolatzen diren gizonen aparte, zen gizonak erabiltzen ari dira ere feministak modu batean edo bestean barne mailako politika feministak zuritzeko, eta nik usteet horretan atenta ere egon behar garela, zino badakigu zenolako emakumeak ailegatuko dira boteregunean, ez? Eta horiek dira normalidade bat ere erreproduzitzen dira, neks eta feminista izan da, eta hori ere gure arteko diferentziak ere aregotzen dituzte, eta ez naiz esaten ari, ez naiz hitz egiten ari sororitateaz, baizik eta estrategia politikoaz, ez? Lore, zerbait gaitzarik horri, nik uste Ez ados, ondo azaldu, bai. Feministometro horretan gainea harri dugu nortzuk diren garen feminista txarroiek, ez ulertzen dut, norbait konfrontatzen duten horiek, baina, bueno, bai da esanguratsua, bueno, gero eta eragile politikoa dion guztietan feminismoak toki bat izan behar duela, eta, bueno, horre... Bueno, printzipioz, isten joan barko gineake, baina nik bai, galderatxo bat egin nahi dizuet, guk lehen esan dugu gu organoa garela, eta beto eskubidea edo badugula nunbait, ez dakit alako betoa da, bueno. Baina ezagutze aldituzue ikerketan, ikusi aldituzue eragile asko edo erakundeak edo benetako beto eskubidea dutenak, ez dakit. Emakundeia ez argi dago, baina bestelako, benetako beto eskubidea praktikan jartzen dutenen bat gogoratzea aldezute. Nik, bueno, esango nuke ez. Elkarrezkeratu ditugun eragile guztietan agertu dela orokorrean ez. Baina ez dakite zurinezuk ze esango zenuken... Ez, eragile modun, nik esango nuke ez dagoela beto eskubirik. Bai esan behar dut, eskuineko alderditan, emakumeak, boterea duten emakumeak, izugarrizko beto gaitasuna dakate, eskerreko botereak duten emakumeak baino gehiago. Eta, bueno, hori oso interesgarria izan zen alderdi popularrari egin genion elkarrizketa bat, zen gatazka armatuarekin lotzen zuen justuki hori, behak ezaten zigun, ez? Gatazka ere eman digula aukera emakumei hainbat botere egunetan egoteko, batez ere eskuinan, Euskal Herrian, eta botere egun horian mantenduta, gero erabakitzeko gaitasuna, beto eskuratzeko gaitasun gehiago, dakatetan eri oso esaguratzea iruditu zitzaidan, emakume indar figura horiek zenolako kapazia dakate eskuinan eta ze kapazia gutxi dakate eskerrean. Eman zian, niri bentsat, eman zian asko pentsatzeko, ez? Jakinda politika dela hain eremu hostila guretzako, ez? Badirudi, eskuinan ez dela hain hostilagoa. Eta hori bai eman behar dugu pentsatzeko. Hortaz ere, igual ez beto eskubidea, baina bai inzidentziako kapazidade asko atera zen berriako elkarrizketan, ez beto eskubidea, horrela zuten definitzen, baina bai emakumen botere handia esekatela hainbat gauzakin. Baina, baita hitz egiten zuten, eta oso interesgarria da, eta bakit denbora ez dakagula, ofensiba patriarkalaz. Alegia, potere hori hainbat urteetan berreskuratu, lortu dutela, baina olatu feminista deitu izan den honetan,
aldi berean identifikatzen ari dela gizonengan berrartikulazio patriarkal bat, ez? Eta nik uste eta hau ematen ari den prozesu badala, eta honen inguruan hitz egin behar degula. Azken 3 urteak badirudi guai dela feminismoa sartzie, baina orain dator justuki kontra, ez? Eta hau nabaritzen ari dira erakunde askotan. Eta nik adibidez uste azaroak 25 hau, justuki egin dugu EH Bilduren kartela, baina hain ikusi dut kupek egin duen kartela ies más de lo mismo, eta ikusi dut beste alderdiak egin dituzten kartelak ies más de lo mismo, eta nire dukitzen zentzazioa hemendik datorla ofensiba patriarkala, ez? Osea, azken biak izan dira oso potenteak, hau da, deskafeinatu dut, eta nik uste dut gizonak ari direla hankasartzen justo botere, orain arte gureak izan diren botere espazio horretan, ez? Estrategikoak direlako eta politikoki reditoak ematen dituztelako, ez? Badakat zentzazio hori, baina hau ez dugu ikertu, da ja nire irakurketa politikoa. Gu babestu nahian dirudien, ez? Bai, nik zurinekin gira esan oso ados nago, eta bai uste detela komentatzeatik, baina bai ofentsiba horretan adion behar gehala, eta nik uste eskuineko komentatzen zenun emakumeek botere hori eukitzearen gaitasuna, hori egia dela ez dela gune autonomo, emakumeen gune autonomoetan gertatzen, baizik eta ziurrenik gehiago bir sortzen dela esate genuen emakume gutxi batzuen boterearena, baina niri argi eta garbi larritzen diana da ezkerrean gertatzen ari dela ofentsiba hau argi. Nik uste oso ageria dela eta askok ikusten degula, aipatu dituzue kartel horiek, nik ere, beste, kartel bat burura etortzen zaiz, zeinak bizitza violentoak aipatzen ditu azaroar 25 inguruan, hau da ez dion erreferentziari egiten patriarkatuari, ez sistema, ez indarkeria patriarkalari, asko daudela, ez? Osa, hola begiratzen hasita, eta, arriskutsua iruditzen zait, berriz ere, perspektiba struktural hori alde batea uzten baldin badegu, eta orain egiten baldin badegu genero ikuspegiri gabeko irakurketa, non argi dagoen, bai COVID-arekin, krisi ekonomikoa eta prekarizazio eta indarkeria asko eukiko handituko direla, berriz ere patriarkalizazioa indartzen dela eta emakume honen zapalkuntza kokatzen dela 2., 3. leku batean eta gizonen botere hori handitzen dela. Bai. Guztiz ados esaten dezutenarekin eta gaina nik uste hau areagotzen dela gero eta gehiago eragile politiko askok mugimendu feministari begiratu beharren eta bere diskurtsoa etxi beharren eta lehenengo toki hori utzi beharren askotan mugimenduei fagozitatzen dituztela edo eta mezua orduan, hor nolabait korrontzen da, ez? Mila esker zuen gaurko azalpenengatik, benetan argiak, hemen txatean zoriotzen zaituzte behin eta berriro, eta, uste dut bide luzea egin degula, zuen ikerketak horren berri ematen du, eta beto eskubidea oraindik lortu ez badegu ere, Euskal Estatu Feministatik urruti bagaude ere ari gara, bai, gure sindikatuan diogun bezala ari gara. Eskerrik asko, mila esker, eta hurrengora arte. Eskerrik asko, ere. Barkatu, gaur arratsaldean denei gonbidatzen zaituztegu egongo diren mobilizazioetan parte hartzera, bai? Mugimendu feministak antolatutakoak, porque ja denetarik daude. Mugimendu feminista autonomoak antolatutako mobilizazioetan ikusiko dugu elkar. Agur, neskak. Agur.